hasi je pretemporadatik, ni uste jende ikusten konpromisua ikusi je hasi ginela entrenatzen abuztu hasieran. Ikusi je fetxa batzu dira, jendea horreta, kanpoa, urte osun batzu lana egitze dela eta azkenin dila jendi kanpo hartetzeun temporada batzu eta hortik hasi ginela ni uste ja lana ondo egiten. Azkenin praktikamente kendute bi hiru lagun danak entrenatu dela eta ni uste hor dola klabie gure hasira honen klabia. Ni uste hori dela importantena pretemporada on bat eduki dugula, laga eta gero ze emaitze du joan. Ni uste egunerokotasuneko lana diferenti dela, bai 14 lagunekin entrenago, bai Otavio Oteirukin entrenago eta ni uste klabi hor dela, ez? Hasira on bat edukitzeko base bat eduki behar dela eta base hori pretemporadan dagoela, oinarrituta. Lehenengotik komodidadia. Lehenengo hasi nintzen azkenien ni entrenatuten taldean izin die askoti inguroko talde danak. Bai ziztutien, bai Launona, bai Zumarra, eta goia besti bai urrutixo dugu, bai Eiber, Pasajez, Ia Zabal, kasu dutan, eta azkenien lehenengotik hasi dala komodotasune, azkenin errestu ikizatzula gauzek, kotxekin kilometruek, gara, ona ibiltzea, eta gero, ni uste responsabli aldetik diferenti dela etxeko taldi entrenau. Fuela ikustea etortzen jendire, azkenin dana ezagune dela, kanpoko ekipo bat entrenatzunik, etortzen jendi ikustea, ez duzik berrezatzen da. Ez da duzu golako responsable puntu hori ez, azkenin ez da prezizio da responsablia dira. Eta bestela oso guztua, azkenin lehenengotik talde bezala topatelako klub bat ondo estruktura dute, ni uste hortia seguntzela, eta gero jende oso kompromitutu dola klub honen barruen, gaitasuna aldan ondona eta goxen egitzea. Lehenengotik ambiente hon bat sortzeko gauz importante bat, ez? Azkenin ikusteala bestuaio barruen oso roi hona gola, danak ekoarrioa bezala dila, eta gero ni uste anaitasunantzat aparte dela, ez da izan, Gipuzko mailan maila altonetako talde bat izen da, eta dana bestuaio oso erriku izuti eta jugoreanak, lehen entrenatzaile, biharrena, dana ez, porteun entrenatzailea, erriku izuti ni uste berezitasun badala, eta lana egiteko orduan ni uste gauz horrek errestu diola ez, azkenien ambiente hona da honin eta dana involukrote da honin dauden bezala ni uste emaitzek atatzek gore gauz positibo dela. Nik baina uste dut emisio eta jo hori, netzat helburu bezala hartu berdena da txerroa aldan jende gexen etortzea. Ni uste jendi etortze aldima txerroa izan nahi dula, gauzek ondo egin nahi dela, herrixea ilusio nagoen dela, agaitasuna ikusteatik eta gaina fuel ona eta oin gabiltzen bezala kolak sartzen zehitzu aldi madeu, ni uste lan bat ona egin gala. Helburu bezala, ni uste helburu bezala talde honi pixet eskabartzak ona, lehenko urtien oker ez baldin mano, bosgarren mugozula nahitasunak, eta orduan behintzet hori, okeixo, etxeko kapaz dela, talde hau, eta nire partidu dintzet aldan bixen da ziklu jo talde honi, porque uste gaina badagoela taldie bintzet gauz politia egiteko. Nik uste leheno talde bat ondo biltzeko etxin hon berdula zen da. Nik uste talde bat nahi baldin momentzen ligan aldan temporada honak basie etxindo temporada hon bat egiko. Temporada oso hon bat egiko, garbi hona da, etxetik kanpoare talde horrek soliatasun bat egu berdula, ekipo zail bat izin berdula, etxetik kanpoare. Aitasuna iraztie,
eta nik uste gai dela, talde hau etxien ematen idan joku eta ematen idan sendotasun hori etxetik kanpoa emateko ere. Bakio azkenien kanpo danak etxetik kanpoa diferente izango dela, gutxi izango dela igual gure okun bezalako zelai bat eta dimentsio aldetiken kategoria honetan etxetik kanpoa jogatzeko gutxi joango dela, baina uste talde honek lehenotik aukela zateana mezkla hori esperientzia aldetiken talde bat, jugadore batzuk dela taldean hirugarrengo maila isotaguek, hirugarrengo mailan jokauteguek eta gero beti gendatuzten gaztiek, ni uste ez da hola zan berrien maila hon bat ematen dira eta nivel hona. Ambiente hon bat eta bestua joen dano bat izitia. Ni uste horti hasi goinekela eta bestua jo barruen azkenin gauze ondot baldin maia eta jendie guztua baldin mo eta jendie guztua daunin esan nahet batetiken eta laura artekuek. Danak bagoitzek beheri aportatzen baldin mo nik uste hori kanpofuela gero refleja dela. Eta azkenien bate jokau, bestie jokau, nahitasuna intentear duna da, horren beste zantzen bat dira. Eta ni uste basi hori izango litzekela, basi da, bestua jo on bat euki, ni uste hori badaula, lehen esan duten arrazoietatik gen, dano asko jarra izan da uste horren lagundu jeula, eta gero hori kanpofuela azaldu, ekipuek azkenin aldan sueltona jokau, ekipuek kanpofuelin bozon berdula, aldan ondona pasau, eta horrek ni uste ekarri goitula, be hau edauen fueldana kanpofuelin eraguztia. Diferentzia asko da, azkenin nik kategorianetako taldiek entrena ditut, hasi hirugarrengo mailatien, División de Honor, referentea, incluso juvenik División de Honor, eta nik uste azkenin talde bat eukitzie dana herrikue, o talde bat eukitzie joreanak leko difentetat ditortzeena praktikamente entrenatzea bakarrik eta jokatzea, nik uste hori dela oso desberdina. Gauz honak zer die, danak herriko eukitea, azkenin pertsona bezala ezautzegela, batek nola pentsatzen, batek nola aktuatzen, eta hori beste bestua jotan azkenin pertsona bezala denbora da berda ezautzen. Eta denbora da berda nire ezautzen, igual, problema txiki batetik gene, pertsona ezautzen zunia problema gaunditu dira, eta hemen nik uste problema txiki bat urtinziak beti hori, problemak bestua jo baten. Baina problema txiki bat, azkenin dano ezotute pertsona bezala errezo konponduko dela, beste bestua jotan baino. Eta nik uste gure inderra aurten hori horran berdula, bestua jo.